zenbat pertsona zaudete hemen 50 urte baino gehiagorekin. Altxatu eskua. Eta hemen, baterez? Aurpegi ezagun asko, oso unkituta nago gaur nien, eskerrik asko guzti hori honen tortzeagatik. 50 urte, 2023an 50 urte Arrasate musikalek. Hemen amets asko egin bilakatu dira musika eskola honi ezker. Eta asko izan dira urtean zehar, izan ditugun ekitaldiak, martxoan egin genuen ziurrenik potoloena, zuetariko askok egongo zineten, nik ez duen aukerarik izan bertan egoteko, baina gaur guain tarte bat atera dut agendan eta hemen nago eta oso gozik gainera. Eta hori bakarrik ez, beste bat ekitaldi eta kontzertu berezi ere egin dira aurten Arrasate musikalen 50 urte horren hau ospatzeko. Eta gaur izango da, nolabait ere urte horren honi amaiera emateko kontzertua. Gaur etapa bat isten dugu, baina etapa berri bati ere atea irekiko diogu. Eta zer egingo dugu? Historia guzti hori birpasatu, errepaso bat egingo dugu, noski musikaz laguntuta, Arrasateko orkestra sinfonikoarekin laguntuta. Baina izen bat da gaur berezia, azpimarratzekoa, Juanito. Juan Arzamendi. Beragatik, bere lanagatik izango esbalitz, ez ginateke gaur hemen egongo. Eta naiz eta gero ere ipatuko dugun eskerrak eman nahi dizkiet bere segide guztiei gaur gurekin hemen egoteagatik Ines. Eskerrik asko txala bere bat Ines entzatu. Musikaletatik lana egin duten, esfortzu hori egin duten pertsona guztien ahalegina ere aitortu eta txalotu nahi izango dugu. Gurekin daudenak, hemen daudenak eta ez daudenak ere. Kontzertu hau beraientzat, guztientzat izango du. Eta esan bezala errepasoarekin hasiko gara, baina pixkanaka musikaz lagunduta. Eta bi zuzendari benetan ikaragarriak izango ditugu gurekin. Hemen dauden, ezagutuko dituzue. Eta egia daude lanian saiena, sekulako kurrikuluma daukate. Eta ez da izan kurrikulum hori buruz esatera, beraz esku horrietan daukazue. Pixkanak ere beraien lana aitortuko dugu. Beatriz Arzamendi da horietako bat.